Zauriak ere guztiz sendatuta bide zeuzkan, ez baitzuen ezintasunik nabari, eta harritu egin zen pesatzean atxamarrean ebaki txiki bat egin zuela labanaz aurreko hila baino lehenago, eta herenegun minez egon zela. Sentimena galdu ote dut, pentsatu zuen. Gaztari grinaz miazka, hark beste janariek baino gehiago erakarri baitzuen. Bata bestearen atxetik eta begiak atxeginez malkotan zituela, irentzi zituen gazta, barazkiak eta saltza. Jaki freskoak ordea, ez zitzaizkion gustatu eta, haien usaina ere jasan ezinik, haien gandik arrastaka eraman zituen jan nahi zituenak. Aspaldian denak bukatu eta leku berean nagi-nagi etxanda zegoela. Arrebak astiru biratu zuen giltza Gregor Basterdu zedin. Erdi lotan zegoen arren, zeharo beldurtu eta berriro joan zen sofaren azpira. Baina borondate handia behar izan zuen sofaren azpian egoteko. Arreba gelan egondako denbora gutxian badere. Janaldi oparoak guritu egin baitzion gorputza pizka bat eta nek esartzen zuen arnaza estutasun hartan. Begiak irten da erdi itoan eta begiak handituta ikusi zuen nola arrebak zertan ari zen ohartzeke. Erratz batez biltzen zituen. Ondarrak ez ezik Gregorrek ukitu, gabeko jakiak ere bai. Haiek ere baztertuta baleuzka bezala. Eta dena pertz batera botatzen zuen bizkor. Zurezko tapa batez itxi eta dena eraman. Arrebak bizkarra eman bezain laster. Gregor sofaren azpitik irten, luzatu eta puztu egin zen,